periferikoa da, eta egintzen garaian gainera, askoz gutxiago eraikita zegoela Gasteiz, askoz periferikoagoa izan zen, ez? Hau izango litzateke Lagoitiko bista bat, ikusteko zelan dagoen landa eremu baten erdian, hemen ondoan Salburua auzoa egongo litzateke, auzo modernoago bat. Da, bueno, auzo hau eraiki zuten, 60. hamarkadaren hasieran, momentu horretan Gasteizera migrazio asko etorri zen, Espainia estatuko eta Arabako landa eremotako langileak, industrializazioa handia izan zuelako Gasteizek, eta horrelako auzo nahiko nintzen, hiriaren periferian, hortxe langileak albo batera guzteko, pixkatera guzteko, beraien bizitza pixkat markatzeko, beraien lantegien ondoan, justo kasu konkretu honetan ere Eliza zentruan zuela, Elizako kooperatiba batek eraiki zuen auzo hau, eta pixkat euren bizitza mugatzeko, Elizara, familiara eta landera. Dena den izan da auzo bat hasieratik langile izaera handi bat izan duena, eta oso antolatuta egon dena, eta pixkat horren memoria ere aldarrikatzen dugu, ezta? Hori izango litzateke auzoaren lehenengo historia, lehenengo partea edo, eta gero, gaur egun garatzen ari garen proiektura eraman duena, izan da, 2000 urteen bueltan Gasteizko udalak egin zuen proiektu urbanistiko, ezta? Esan bezala, langile auzo bat zen, 2000 urteen bueltan ja zegoen populazioa hasierako ezberdina zen, hasierako biztanle asko Gasteizera mugitu ziren, garai horretan beste mota bateko biztanleak zeuden, auzo nahiko marginala zen, udalak berak bultzatuta ere bai, ezta, zerbitzu asko ez zituen jartzen auzoan eta orduan garai horretan proiektu urbanistikoan santzuten izan zen auzoa botako zutela, bertan luxuzko etxebizitzak egiteko eta pelotazo urbanistikoa egiteko, ez? Orduan, prozesu horren erdian, Gasteizko Unibertsitatetik ateratzen ikasle talde bat planteatzen ari zen, euren militantzian beste mota bateko pausu bat ematea, okupazio bat ari ziren planteatzen, etxebizitzaren arazoari erantzun bat emateko, eta Gasteiztik zehar bizikleta bota batzuk eman ez ikusten abertzea aukera zeuden, auzo honekin egin zuten topo, ez? Momentu horretan, 2013 urtean, oraindik auzokide zahar batzuk bazeuden, beraiekin hitz egin zuten, auzokideak ere antolatzen ari ziren, plataforma de afectados por RKDOR delako zegoen martxan, euren desalojo prozesua edo judizialki salatzeko, eta auzokide horiekin hitz egin zuten, ikusi zuten nahiko klabe antzekoetan zeudela, bai auzokide zaharrak eta bai gazte hauek auzoa bizi berritzeko eta auzoa defendatzeko asmo hori zeukatela. Eta orduan, 2013ko iraian, lehenengo okupazioa burutu zuten, 26. portala okupatu zuten, eta, bastante kuriosa da, okupatu zutela giltzarekin, ez da? Auzokide, bertan bizi ziren auzokide horiek, emandako giltzarekin, bertako auzokide horiek emandako giltzarekin, jarraitzeko auzoa defendatzen, ez da? Orduan hor jaiotzen da, Errekaleor bizirik proiektua, Errekaleor bizirik proiektua ordutik gaur arte asko aldatu da, aurtengo iraian gure 5. urte hurrena ospatuko dugu, eta hasieran egon ziren 10 ikasle horietatik, gaur egun 150 pertsona inguru gaude, oso adin ezberdinetakoak, jatorri ezberdinetakoak, Gasteiztar nahiko gaude orain, bere garaian denak ziren Euskal Herriko beste tokietako ikasleak, baina badaude estatuko jendeak, eta inkluso estatutik kanpoko jendea, familiak, umeak, orduan oso perfil ezberdinak gaude. Eta hasiera batean, etxebizitzari erantzun bat emateko planteatu zen proiektua, gaur egun ere askoz zabalagoa da, ez da? Proiektu eraldatzaile bat dela diogu, azkenean gure asmoa da, gure bizitzak aldatzea, gizartea bera eraldatzeko, ez da? Orduan, ardatz batzuk baditugu, esaten dugu auzo antikapitalista bat garela, auzo feminista bat, euskalduna, eta autogestioan eta autoprodukzioan oinarritzen dena, ez? Gero, badakit hauek oso hitz potoloak direla, eta gure artean gaude etengabe berdefinitzen eta bakoitzarentzako
esan nahia bilatzen, azkenean nik ere esaten dut askotan, 150 errekale hor bizirik daudela, biztanle beste, bakoitzarentzat gauza ere oso, bakoitzak oso modu ezberdinean bizi duelako. Baina, hortxe gaude denok elkarlanean. Antolatzen gara, laburki esateko, modu asambleario batean, bi asamblada egiten ditugu hilabetean, eta gero asambladaren pixua erintzeko lantalde ezberdinetan antolatzen gara. Azpiegitura lantaldea, baratza lantaldea, ongietorri lantaldea, auzora sarrerak kudeatzeko, kultura lantaldea, antolatzen dituenak kontzertuak, formakuntzak eta energia lantaldea, ni parte naizena, eta hor esplikatuko izan pixkat guk egindako lana. Eta lantalde guzti horiek antolatzen gara astero koordinazio bileratan, pixkat lantalde guztiok batera erabakitzeko auzoaren norabidea edo norabide estrategikoa edo, ez? Lantaldek ere askotan deitzen dituzte auzolanak, espentsa baratza lantaldean gaitzaudelako ez duzula baratzean lan egingo, baratzekoek auzolanak antolatuko dituzte, auzolanak, pentsetut gehiago jakingo zela, baina Euskal Herrian tradizionalki eman diren komunitatean lan egiteko deialdiak edo izango lirateke, lur komunaletan lan egiteko, tradizionalki, herrietan, eta figura hori ere erabiltzen dugu. Proiektu ezberdinak garatu ditugu, urte hauetan zehar, pixkat gure 5 ardatz nagusi horietan sakontzeko edo, ez? Elikadura burujabetzarena izango litzateke igual potentenetariko bat, badaukagu 3 hektariako baratza bat, gaur egun ere Gasteizko biztanle ezberdinei zabaltzen ari dena, kultura askearen alde ere lan egiten dugu, zentzu horretan gure gaztetxean hainbat kontzertu, formakuntza saio antolatzen ditugu, horrekin lotuta ere inprenta bat daukagu, Gasteizko herri mugimenduari zerbitzua ematen diona, baina baita gure materiala produzitzeko edo erabili nahiko genukena. Momentu honetan proiektu txiki asko ere ari dira sortzen, nik uste dut orain momentu politan gaudela, erresistentzia fase batean, gero esplikatuko dut, zelan iaz argia moztu ziguten eta eraisten mehatxu bat izan genuen gainean, baina orain lasaiago gaude eta sorkuntza prozesu batean gaude, bizikleta tailer bat ireki berri da, serigrafia tailer bat irekitzen ari gara, horrelako proiektu txikitxo asko, ez? Eta, pentxe esplikatuko dizuet argi mozketatik ona gertatutakoak, ez? Esan bezala, 2017ko maiatzan, Iberdrola etorri egun, indar polizialez lagunduta, auzoko argia moztea. Udalaren agindu bat izan zen, gure segurtasunaren aitzakiarekin, ezta? Aipatzeko ere, 2015an beste argi mozketa bat egon zela, baina kasu horretan, oraindik auzokide zaharrak bazeuden auzoan eta bakarrik moztu zituzten basaren nagusitik ateratzen ziren perpendikular batzuk, eta nahiko erresa izan zen hortik sarera berriro konektatzea, ezta? Kasu honetan asmoa zen eta lortu zutena zen auzo guztia argirik gabe guztea, eta ezinezkoa izanik berriro sarera konektatzea, ez? Hau da, egun horren argazki bat, jarri ginen bastante ikusgarria izan zela, pentsatzen dut, gure transformadorea babesten jarri ginen, horrelako herri arresi batean, ezta? Argazkian ikusten den moduan, mentxe jendea eskombro pilo bat jarri gaituen transformadorea babesten, jendea entubatuta, resistentzia egiten, eta beste guztiok herri arresi batean, eta egon zen indarkeria poliziala eta nahiko handia izan zen. Eta horrekin batera etorri zen udalaren eraisten mehatxu bat, ezta? Esan zuten auzo hori zela segura guretzat, argia moztu ziguten, eta hortik hasi gartzuela auzoa desalojatu behar zela eta bota behar zela. Egun egoera esango nuke pixka lasaiago dagoela, ez naiz horretan gehiago sartuko, oso galderetan lo que sea, baina gainera asmoa da gure transizio energetikoa edo kontatzea, ez? Goizetik gauera,
batean pasatu ginen elektrizitaterik ez izatera, ezta? Orduan imaginatu horrek ze aldaketa ekartzen duen zuen bizitzan, Niri gustatzen zait askotan gogoratzea 2015an Gasteizen frakingezetik frakanpada antolatu genuen eta bertan ekarri genuen hizlari bat bai, bere trantsizio energetikoko esperientzia kontatzera, Marc Gabalda, Kataluniatik, eta berak esaten zuen. Nahi duzu jakin zer den trantsizio energetikoa? Ba oso erresa, moztu esazue zuen elektrizitatea eta hortik aurrera ikusi zer eraikitzen duzuen. Eta gure kasuan gauza bera izan zen, ezta? Guk ere, bagenuen buruan, gure autogestio eta autoprodukzio horretan noizbait energia burujabetza lortzea, baina teknikoki eta ekonomikoki oso zaila egin zitzaigun, eta gainera bagenuen erosotasun bat, ez? Ordura arte argindarra bagenuen, baina batean ez genuen. Eta gainera guk elektrizitatearekin asko funtzionatzen genuen, ezta? Gehien bat sukaldatu, ura berotu, dutxarako ura berotu, lavadorak jarri, guzti hori elektrizitatearekin ere. Orduan, momentu batean ja, horrelako ezer ezin genuen. Orduan gure bizimodu asko aldatu zen, eta nahiz eta, beti izan garen komunitate bat, 50 pertsonako komunitate bat, momentu horretan, hasi ginen benetan, zentzu handi batean, komunitatean bizitzen, ezta? Hemen dago gure gaztetxearen argazki bat, bertan gazesko sukaldi handi bat genuen, herri bazkariak eta egiteko erabiltzen genuena, eta hasi ginen guztiok batera, egunero bazkaltzen, antolatu ziren horrelako taldeak bai janaria, irira jaten zirena janaria birziklatzera, guztientzako ekonomikoagoa izateko, forra goten ginen, goizetik iluntzera arte, denok batera, hasiera batean generadore batzuk utzi zizkiguten, horrekin tiratzen genuen, laizter gure lehenengo instalazio erreiztagarri txikitxoa jarri genuen, gaztetxeko teilatuan, eta gutxi gora bera, uda guztian egon gara horrekin funtzionatzen, gaztetxe izan da gure argi puntu bakarra, hor gau ez egoten ginen bonbillatxoekin eta mobilak, ordenagailuak edo dena delako bakarbatzeko, horra jaten ginen, udan erresa zen, hor egiten genuen bizimodua, baina hasi ginen planteatzen aurrera begira zer, eta orduan iruditu zitzaigun hori zela momentua pausu handi bat emateko eta energia burujabetzaren aldeko apustu bat egiteko, Eta, horrekin, hemen dago planteatu genuen instalazio handia, gero kontatuko izkizuet igual detaile tekniko batzuk, orain komentatzea pixka nola diseinatu genuen hau edo, lehenengo gauza, argia moztu ziguten momentuan, auzoan ez zegoen inor energia berriztagarrien inguruan kontrolatzen zuenik, eta gure referentzia hurbilena Lakabezen, Nafarroa iparraldean dagoen herri okupatu bat, 40 urte dara maztenak energetikoki burujabeak izaten. Orduan, bertara joan ginen, durrekin egon ginen, bera da pixkat bertako sistema guztiak kontrolatzen duena, berak azaldu zigun nola funtzionatzen zuten, berak amantzizkigun gure energia berriztagarrien inguruko lehenengo oinarrizko ezagutzak. Eta berak jarri gintuen kontaktuan bai, Manresako Angel Valls eta Jaume Domingorekin. Beraiek horrelako instalazio asko egin dituzte, instalazio nahiko autogestionatuak, pero azalduko izan moduan, ez da ohiko instalazio bat, merkeagoa da ere bai, eta beraiek egin ziguten horrelako diseinuak, eta gutxi gora bera, 100.000 eurotan presupuestatu genuen, Orduan, 1.000 euro horiek lortzeko, aprobetxatu genuen bai, momentu horretan genuen hori hartzun mediatikoa, eta crowdfunding kanpaina bat abiatu genuen. Crowdfunding kanpaina bat, suposatu jakingo zuela, internet bidezko diru bilketa bat da, Eta 40 egunetan, 108.000 euro baino gehiago lortu genituen, brutala izan zen. Aipatzea, jendea, zer bultatu zuen jendea gu babestera edo, nik uste dut arrazoi asko izan zirela. Momentu horretan ere, kristo manifestazioa deitu genuen, errekale hor babesteko, udalaren aurrean, eta guk esaten genuena eta herri mugimendu guztiarekin hitz egin genuena, eta kriston saretzen lan egin genuen, eta guk aldarrikatzen genuen, azkenean errekale hor bizirik, ez dela bakarrik errekale hor bizirik, baizik eta dela Euskal Herriko herri mugimendu guztiaren islada bat, Azkenean errekale hor herri mugimenduak elikatzen du eta errekale horrek ere herri mugimendua elikatzen du. Eta nik uste dut, zentzu handi batean,
eragile pilo bat horrek bultzatu zituela, laguntza matera, Gasteizko eragile pilo batek, Elea, Karabegi Irratia, Frakinez, Berriztu, aportazio bastante potenteak eman zizkiguten, 1.000-2.000 eurokoak, eta norbanako asko eta askok ere bai. Eta nik uste dut hori, pertsona askok sentitzen zutela proiektua, osotara Errekale hor, euren proiektua zela ere bai, eta beste asko, bai motivatu ziren, energia burujabetzaren historia honekin, ez? Orduan bai Errekale horren gaitik, edo bai horrelako energia burujabetza proiektu potente bat beste gaitik, baina jendearen erantzuna oso ona izan zen. Orduan, udan crowdfunding kanpaina honekin egon ginen, eta amaitu zenean, hasi ginen ja, begiratzen, zeintzuk ziren nahi genituen, behar genituen materialak, nola egin instalazio guztia, gure buruak formatzen ere bai, asko ikasten, ez denekierako ezer, eta 2017ko urrian, instalazio prozesua hasi egin zen, ez? Negu gogorra izan zen, otsail arte ez dugu instalazioa martxan izan, gainera, irailean urriaren hasieran ja hasi ginen, esan dizuet udan egon ginela Gaztetxean bizitzen, orduan hasi ginen ja berriro gure etxetara joaten, negu hasi zen etortzen, ordura arte kalefazio elektrikoekin berotzen ginen. Orain, alde batetik momentuz ez genuen elektrizitaterik, baina aparte horrelako instalazio batek ez du ahalbidetzen bakoitzak etxean kalefazio elektriko bat izatea, daukaten kontsumoagaitik. Orduan, hasi ginen etxeetan salamandarrak instalatzen, gure etxean sukalde ekonomiko bat instalatu genuen, herrietan dauden txapa horietako bat, zela kozina kalefaktora, orduan etxe guztientzat ere kalefazio sistema bat montatu genuen. Baina, beraz, kostatu zitzaigun, hau dena egitea, ere ez geneukan ideia handirik ordura arte horri buruz. Orduan nahi ez gure etxean, urtarrilera arte kalefazioari gabe egon ginen, lehenengo elurteak Errekale horren kalefazioari gabe oso gogorrak izan ziren. Argia ere ez genuen, genuen generadore diesel handi bat, horrelako instalazio isolatuek eskatzen dutena, hori ja genuen martxan, orduan neguan, arratsaldeko 6-etatik gaueko 11 arte, generadorea pizten genuen, eta hori zen gure energia iturri bakarra, hortxe ere imaginatu ez, zure bizitza guztia planifikatu behar izatea, kasi mobil bat eta ordenagailu bat kargatzeko. Edo gaueko 11etan, hor salan, kristonotzarekin, eta mierda, generadorea itzali dute 11ak dira, eta bera guztio kristonotzarekin, ez? Orduan, orain oso pozik kontatzen dizuet, baina, neguan, gogortxoa ere izan zen, ez? Baina, azkenean 2018ko otsailenetan, lortu genuen instalazio guztia amaitzea, eta ontxea baditugu gauzatxo asko konpontzeko oraindik, baina baita orduz argia daukagu, ez dela gutxi. Eta, komentatuko zuet pixkat instalazioaren detaile tekniko batzuk, eta horrek zer suposatzen duen, bueltatzen naiz lehengo diapositiba honetara. Instalazio zentralizatu bat da, plaka guztiak daude auzoko frontoiko paretan eta gizartetxeko, hemen ikusten da, hau da gure auzoko frontoia, hemen daude plaka guztiak, eta gero hemen lurrean badaude batzuk, eta ondoan dagoen gizartetxeko teilatuan beste plaka batzuk. Eta sistema zentralizatuko da, hau dena bebai doa bateria gela batera, igual hemen ikusi zakegu. Hau zera frontoia eta gizartetxeko teilatua, hemen daude plaka guztiak, eta gero hemen leheno transformadorea zegoen toki horretan, hortik egiten zen banaketa auzo osora, oraintxe hor daude bateriak eta egiten da banaketa auzo osora, ezta? Orduan, erabaki genuen instalazio zentralizatu bat egitea, askoz efizienteagoa zelako, etxe bakoitzak bere instalazio propioa izatea baino. Aipatzea 75 kilovatio pikoko instalazio bat dela, eta bateriak 380 voltiotan daude flotazioan, eta 750 amperio orduko kapazitatea daukate, gutxi gora bera gau bat, bi gauko autonomia ematen digutenak. Detaile tekniko batzuk emango ditut, gero nahi oso gehiago galdetzen diazu, eta gero esango dut horrek zer esan nahi duen.
Azkenean ditugu 380 voltiotako bateriak ditugunez, plakak ditugu 13 plakako serietan banatuta, orduan ditugu 13 plakako 19 serie. Total, 19 serie ditugula, como 19 serie independiente, baterietara energia bidaltzen. Aipatzea, instalazioaren berezitasun batzuk, plakak eta bateriak direla bakarrik energia berriztagarrietan espezifikoak diren materialak edo, horrelako instalazio mota batean normalen egoten dira eguzki plakak, karga reguladore bat, regulatzen duena zenbat karga bidaltzen zaion bateriei, gain kargarik ez izateko, bateriak, eta gero inversore bat, baterietako korronte zuzen hori, korronte alterno bilakatzen duena etxetara bideratu izateko. Gure kasuan, plakak eta bateriak baditugu, baina karga reguladorea eta inversorea izan beharrean, beste elementu mota batzuk ditugu, Manresako jende honek lagunduta, badalako modu kasero batean egindakoak. Orduan, reguladore komertzial bat beharrean, plaka serie bakoitzak badauka karga kontrol txiki bat, zirkuitu integratu batekin eta transistore batekin egindakoak, eta hori dago kontrolatuta Arduino bidez. Arduinoak dira horrelako plaka base txiki batzuk, ordenagailuarekin programatzen dituzunak, eta azken finean Arduinoak egiten duena da neurtu aber zein den baterien karga egoera, bateriak ez daudenean kargatuta, esaten die serie guztiei bidaltzeko elektrizitatea, bidaltzeko energia bateriei, baina bateriak nahiko kargatuta daudenean, badoa banan-banan seriak deskonektatzen. Horrela seriek ez dute. Azkenean da reguladore bat moduko bat, baina modularra, serie bakoitza bere aldetik joateko, eta guk egindakoa modu kasero bat. Eta gero, inversorea beharrean, variador de frekuentzia bat erabiltzen du. Hori da, automozioan erabiltzen den makina bat, eta horrek ere korronte zuzena, korronte alterno bilakatzen du, baina ematen digun uina, da asko zuin karratuago bat, ez da etxean normalan erabiltzen dugun uin sinusoidal perfektu hori, eta gero eraiki dugu filtro sinusoidal bat hori suabeagoa egiteko, eta horrekin ari gara arazo batzuk izaten oraindik, ze uina ez da guk nahiko genuken bezain suabea, harmonikoak ditugu, zeratak ditugu, eta hori ari gara oraindik konpontzen, baina momentuz, hortxe daukagu. Eta jaztu detaile tekniko gehiagorik emango, lasai. Eta komentatuko dudana da, beste detaile bat emango, instalazioaren beste gauza espezifiko bat izango zen soberakinen edo espedenteen sistema. Ideia zen plaka aldetik sobredimensionatzea, jartzea bateriak kargatzekoa beharrezkoak izango ziren, baino plaka gehiago, erabiltzeko egunean zehar plakek produzitzen duten soberakin hori, energia espedente horiek, zuzenean bideratzeko hainbat funtzioetara. Adibidez, kaldera elektrikoak berotzera, edo gizartetxea berotzeko bero bomba batzuetara, edo lavadoretara bideratzeko. Eta horrek ere eragiten duena da, egunean askoz kontsumantuagoak erabiltzea, eta gainera eguraldiaren arabera ikustea zer den erabili dezakeguna eta zer, ez? Eta hoxe, orain ja komentatuko dizuet modu praktiko batean zer esan nahi duen guzti honek, gure bizitzan, nola bizi garen, ez? Aipatu dut 75 kilobatioko instalazioa dela, horrek, gutxi gora bera, 10 familia estandar hornituko lituzke, gure kasuan esan bezala, 150 pertsona inguru gaude hor.